Ze, klaro, neskake aurrera segidute ikisten bere, Bai. itzi betzuk bai, asko ez da. Asko ez. Nire sasoien ez. Nire sasoien, nik 17 urtekin itxi naban, amaitu barik, eskolie, biarra sortu zen, eta ba. Ganera, beharra topa dugu eskeronean, Bai, biarra topa, eta gero, eta biarrera. Eta ikasketa, alde batera itxi, eta beste batzuk, aurrera ibiliziak, baina jende askotzarik ez, gazte asko, emakume askoek ez zeben hartu hor sasoien ikasketa maila lirik. Aurrera segiduteko aukera askorik ez. Aukera askorik ez. Mutilek ostera errazago. Bai. Errazago, bai. Gogu eta biherren hasi izkero bat. Gogue eta modue. Bai, modu, bai. Modu, bai, ze alantxek eguen enfokut eta. Gizartea horroko gizartea holan guazan, ez da? Bai. Frankon kontu dirrak. Aizen ondor judia. Batzuk, da beste batzuk, etxi zain dute, unik ikarri, venga.